Paisaia organikoak deitzen da erakusketa hau, eta paisaiak dira, pertsonai berezirik edo ez da agertzen, behintzat ez dira ikusten edo, aipatzen diguzu beraz paisaia organikoak tituluaren azpian den hori guzia? Bai, beraz paisaia organikoak hori da, paisaiak agertzen dira eta nik egiten dutan lana edo nire desmartza da gorputza eta paisaiaren arteko ahemana, lotura, bata bestearekiko duen ispilua, holako zerbait. Hor, senditzen da ere zure dantzariaren alde hori, gorputzarena erdigunean, baina ez dena bereziki agertzen ere ez? Bai, egia da. Agian agertzen balin bada da mugimenduarekin, edo ez dakit tauletan batzutan mugimendu hainitz bada, usu zuhumilo zerbait, edo jausten den zerbait, edo igaiten den zerbait, hori dependitzen du ze taula begiratzen den, baina Nikola ikusten dut lotura, eta gero agian lagun batzuk errandautate adibidez, dantzatzen dutalarik ikusten dituztela nire margolanak. Beraz ez dakit hori pertsonalki bizitzen dutan gauz bat da, baina kanpotik ez dut kontrolatzen ze nola agertzen den. Orduan, galdera heldu zauz, nola pasatzen da, zuretzat, tindatze tarte hori, dantzatik abiatzen da, musika badea, nola pasatzen da? Hori pixkat misteriotsua da, uste dut. Nik betidanik marraztu dut, tipidanik ikasi dut, begiratu zainitz, maite dut obserbatzea eta hori, eta dantza ere, ez dakit tipitan euskal dantza indut. Gorputzaren bitartez aktibitate desberdinak inditut. Tindua berantago ikasi dut ere ikasketetan, dantza ere bai. Ez dakit, naturalki etorri diren gauz batzu dira, berantago elikatzen dituztanak eta kultibatzen dituztanak. Eta da, ez dakit, orokorki da abaila bat badutana nire baitan, badut nahikeria hori egitea, marraztea, dantzatzea, heldu da hola, ez dakit, egun batetik bestera, gaur emei haukanen dut margotzeko, gero, beste egun batez dantzatzeko, baina gero egia da komplikatua dela kudeatzea, zenta ahlo bakotsak galde egiten du engainamendu potolo bat, zinez. Eta ondorioz bata edo bestea egiten balin badut, hasten balin badut egonen izalere dinamika hortan, bederen bizpairu egunez, zinez bahnean sartzeko eta... Adierazteko manera bat, manerak izaitan dira, dantzat, indua, adibidez, batarekin bestearekin egiten alez duzuna egiten duzu? Segura aski bai biak osagaiak dira, markatu, eta nik adibidez hitzarekin zailtasun gehiago badut, idazteko edo mintzatzeko, zailtasun gehiago badut, behar ba hortako tindatzen eta dantzatzen dut, ez dakit. Hor ere erantzuna ez dut, baina naiz eta uste dut zan biziki importantea dela hitzak ezartzea gauzen gainean, albezain bat entzuna izaiteko. Baina nik senditzen dut pertsonalki hitza mugatua dela, eta seguraski ondorioz tindatzen dutela eta dantzatzen dutela. Eta hor, begiratzen badugu pixkat inguruan koloreak denetarik badira, gris, urdin, berde. Arroz irandia pixka bat guti ala ere kolore aski ilunak dira ez? Bai, hori da. Beraz, hor erakusketa horretan badira 3 urteko lanak, beraz 2019-tik 2021-era. Astapenean koloreak ziren gehiago pastelak eta ilunak, eta pixkanaka hor azken garai horretan aski banuen pixkat, nahi nuen bapatean kolorea sartu nahi izan dut eta hori entxeatu niz. Baina ez dut legeriko, jekiko,
heldu dena. Gertatu zaut astea batzutan kolore ilunekin, eta ez dena aldatzea eta koloretsua bilakatzea, eta alderantziz ere ez dut legiriko horrekin. Mendiak adibidez agertzen dira justu zure gibelean, taula aski handia, mendi ilunen artean ikusten aldugu ere gure burua, zerbait adierazi nahi duzu adibidez horrekin edo? Orokorki uste dut badirela irakurketat desberdinak, dependitzen du, nola erran, nik badut intentzio bat behar ba astapenean, ez dudana bortxaz definitua, baina hor da, energia bat hor da, garatzen dena ere, tindatzen hasten nizalarik. Uste dut bakotsak baduela bere irakurketa ere bere bizitzarekin, bere erreferentziekin, bere eguneko humorearekin eta baina niretzat hor inspiratu nintzen nire karneta, eta badut olako liburuska bat nun mahazten dutan noiztenka, txatak batzu bezala, eta hori erabili nuen, gero taula horrekin preseski, agian mendi horiek aski beldurgarriak dira, eta da garai hortan senditzen nuen, biskat transizio garai batean nintzela eta halako zailtasunak ikusten ditugularik oztopoak edo iduritzen zaizkigu gaindiezinak eta ustut olako zerbait atera dela. Ez du emaiten mendi horietan abenturatzea agian, eta batzutan obera ezetz, baina ederrak dira. Eta beldurtzen gaituena batzutan edera da, bai egia. Paisaia organikoak deitzena zure erakusketa, bada bizia, beraz hor gibelean aldi guziz. Hor aurkezten dituzu publikoari, zer egiten dautzu edo horiek aurkeztea ere publikoari? Lehen aldia da, piskat, ofizialki janen nuke, eta aski beldurgarria da, eta eraberean biziki konteniz, zenta ustut importantea dela momentu batez zerbaiten pausatzea, zerbaiten momentu batez adierazi duguna ez finkatzea, baina gibeltasun baten hartzeko, eta erabat nik ikusi ez dutana bestean ikuspunduarekin deskubritzeko ere, zenta azkenean nik ez dut gauza handik kontrolatzen, eta gauza hainitz eskapatzen zauzkit, eta hortako ere nire lana erakutsi nahi nuen, kanpoko begirada baten ukaiteko eta aintzinatzeko ondotik. Ez dakit nola, baina aintzinatzeko. Eta dena den bakotsak ikusten du hori da artearena, bakotsaren interpretazioa ala ez behartua beti interpretazio bat ere berdin? Hori da, nik maite dut ustea jendeak bere barnean duena entzuten eta nola margolan batek oihartzuna duen bere baitan. Nik ikusle bezala hori maite dut adibidez. Maite dut ere seekiago sekatzea, batzutan ez dakit artista baten biografia ezagutzea edo maite dut, baina lehen gauzan eretzat da, eta uste dut artea hortako hainbeste maite dutala da ikasten dautzu nunbait zure barnean duzuna entzuten. Eta entzumena ez da gauza egesa, uste dut, gizarte batean, baita gurekiko ere usu konfiantza eskasa dugu senditzen dugunaren gainean eta interesgarriatz maiten dut nola obra batek oihartzuna duen zure baitan. Beraz, etasunik ez dut gehiagien baiten. Salbu galde egiten badaut jendeak, baina. Ebe hor dira, beraz, nahi baituzue deskubritu, Arantxalanen obrak, eta ez dugu aipatu bat ere teknika aldetik tinduan gelditzen zira hor. Bai, hor momentuz, ikasketetan egin dituen beste lan batzu, instalazio edo performantziak, baina hor tindua eta marrazkia, akrilikoa da, gehien bat, eta txinako ankrea ere batzutan teknika mixtak baitut, baina hor akrilikoa eta txinako ankrea. Mil esker, Arantxa? Esker zuri, Arantxa.